Bueno, bi proiektu berriri buruz hitz egingo dugu. Musika da hau, Ane Guri arratsaldeon. Arratsaldeon. Zelan zauz? Oso ondo. Diskoarekin esku artean. Bai, hemen nago. Zeure disko dakarzu hauteko izpena da. Bai. Bidetsu egiten. Oso, azken finean lau pabost lan eduki behar dituzula gaur egun ordaintzeko zeure proiektuak eta, bueno, kultura laneikia honek dakar, imaginatzeet. Bueno, jakin nahi dugulako, Ane San Miguel zarazu, Ane Guria proiektua, bestak beste banden lehia, musika lehiaketan be irabazle, suertatu zara, zure musika entzun dugu, rapa, errebindikazioa, festarako gogoz, gauzak iraultzeko gogoz zatoz, indartxo zatoz, Ane, eta hitz egingo dugu horri buruz. Jon Zubiaga, arratsaldeon. Apa, arratsaldeon. Bat esango txut osoron. Bat bakarrik, gero Jon deitu gozitelako. Osoron hori da. Bueno, bestak beste, gozetik osoron ezagututa, orain basatozte proiektu berriarekin. Bai. Anita Parker, izena oso politxe, diskoren azala oso politxe. Bai, saiatu gare beti gu diseinu saliak izen gare holan, imagina... Erakutsiko. Bere garrantzia auki hau beti gure ibilbidean, eta bai, jantzi berrixakin gatoz, amen, hor da, hau da kamaria. Ai, hor. Erosi dendetan dauela, eta hori, eta ilusioz beteta, hori bai. Jantzi Barriagaz, ilusioa bestak beste hori izango delako musikaren munduan ibilbidea egitea ez delako perreza? Ez, bueno, kultura mailan, dana dau, lehen Anek esan dabe moruen, mila lan behar dituzu zure ilusio hori aurrera eramateko, edo, bueno, ikusgarri izeteko. Azkenien hor beko kapetan badaz, jentie mobitzen dana, eta igual ez da hain ikusgarri, baina, bai, azkenien ilusioa da motorra, eta helburu txiki horreitan gazten zaren nien, guretzako hau izen zen, sei abesti enpaketa hogen itxun, eta hasiera baten uste denun, bueno, hau izango da gure aurkezpen txartela, eta aurkezpen txartela baina gaixa, baina diska bilakatu da, hemen gaz, sagon, Ane Guriakin batera, eta horrek emuten dutzu, zer gertatuko dan ez dakizunez, hori politxe da. Ezagun egin beharko, esaten gabiltzelako, Anita Parkerrekin zatozte, marka berriarekin zatozte, naiz eta musika egiten denbora asko egon, ezagutzen duzuena guztia Durango nere urte asko egon dana, Ane Guria be barritasunen artien daukagun diskoetako bat, zergaitik hurbildu behar da jendea gauza berrietara, hori ere oso zailako, beti guazelako, bai liburuei dagokionez, geure gustoko autorea irakurtzen, musikari dagokionez, geure gustoko diskoa irakurtzen, zailago daukazu ezuek? Bueno, nik esango dut igual panorama aldatu dela, ez? Igual industria ez dela aldatu, baina jendeak bai, nik uste, nik egin dut edizio murriztu bat, lauren diska baino ez esaterako, eta edizio hau horrela da. Eta hau da daukon berezitasuna. Nik uste asmatu behar dozula, era berri bat gauzak egiteko, eta nik argi daukadana da, nire diska ordainduko dudala, nire zuzenekoak egiten. Eta inbar da diska hon bat, disfrutatzeko eta egoera honetan lan egiteko, eta gero zuzeneko beak eman. Eta bai, ikasi, ez digutena irakasten da, eskatzen baldintza hona jotzeko, lan egiteko, zainketa prozesuan, jendea ez igotza eskenatokira jotzen duzun bitartian, horrelako zainketa prozesua ez da eskatzen raiderrak egiten, fakturak egiten, horrelako gauzak... Garrantzitsu hori dana, anekdota bat daukazulako, esan dugu, Ane Guriak lehiaketa bat irabazten du, lehiaketa horrek uzten du zuzenekoak eskaintzen kontzertu garrantzitsuetan eta bar, eta ematen duzun emanaldian, badaukazu anekdota bat, gero gogoeta egiten zabiltzelako, beste musikari emakumezko ezagunekin bebai, emakume izate holtza gainien zer dan bebai, badagoelako aldalako zabaldu hau dana, ez da? Bai, bueno, azken finean, esate dute, emakumezkoak, gizonezkoak bezala, bueno, igual bai, baina bituren egun lehiaketan zeuden beste 3 talde, mutilezkoak zeuden bakarrik hor gainien, eta zegoen tipo edan bakarra nire kontzertuan igozan hor erdira mikrofona kendu nahi izan zidan, eta hori niretzako da irain bat, da eraso bat da, nik ez negoen prez bapatien lehiaketa baten erdian horretarako, baina hori gertatzen zait eguneroko esparru desberdinetan, eta bai, musikan baita ere, baina kriston amorro amateoz. Baina hori anekdota bat da, eta egizera, beti prest egon behar garela, horrelako taula gaineko egoeretara ondo edo eroso ateratzeko, ez? Front womanak dituzkolako zuek beti, frontaldietan, Bai, bueno, gube batzutan izkutatu egiten gare horratzien. Baina, azkenen front womanen kontu hori, eske zerbait naturala izen biko zan. Ez da, batzutan be, baloria mute jako, neskara bezlari. Bai.
baina izelaik esan behen mutia, bueno, baina gaur egun gerozta neska gehiago daz, zorionez, baina zerbait natural bezala hartu biko zan, ondion beti dau galderia, jo, eta neska da eta ondo abesten dago, Eta gero hori fizikuan, jo, eta gainera guapie da, eta gainera, ez da, die gauza batzuk automatiko urteten jakula, neu gizon bezala, neure automatismo matxistak ziur dauzkadala, eta gu egon bigare alerta, gizon bezala, baina ez, eta neskak hartu bidabien lekua, eta kendun biuzko lekua. Eta hori da, nire ustez, logikuena gaur egun. Banatu ez da kendu bez, banatu. Bai, baina... Disfrutatu bai, era normal era batean. berean, eta era berean. Hori da. Hori, azken finean, niretzako plaserra da bide bakarra, eta bapatian disfrutatu nahi dozunean ezin badozu, ostras, hori kristona da, bapatian jartzen zara beste puntu batean. Orduan, nire ustez, nik esatu beti, nirekin doazen mutilek, kontzertuetan direz nire erakusle hoberenak, ez? Goiaz improvisazio lehiaketa bateran, egon behar da epaietan, emakumezko bat, edo dietan neska, baina dauzelako, eta hor jarraituko dugu, ez goaz, inora. Azkenien, bidie hor dau, eta hor daz, eske izten boia hau naturalidadez, nire ustez hori azten doi eta guri be neska teklista topetia ez da izen kontua. Teklista bat bie genuen eta nire zautzen dauen teklista bakarra, olatzan lakuntzarra neska, baina teklista bat bie genuen. Orduen hor daz, eske musikalixak eta neskak beti egon die atzien, aurrien eta ontsen mumigako foku hori, baina modu natural baten, eta nire ustez emetik 5 urtetara jaingo berba honetaz, fenomeno... Gabiltzelako, gero eta naturala begiten. Honetan ja urte asko gabiltz musikaren inguruen gora eta bera, eta gabiltz tonelako adibidiei esker, gabiltz ja beste begi batzuekin hau guztia bizitzen. Ane Guria, nor da Ane Guria? Zer da, zer sartu zu diskuen, disko ederra dalako, zer sartu zu, zeri buruz hitz egiten zu, noiztik musika egiten, eta plazerra bide bakarra egize, eta zergaitik musikaren bidea? Jo, baitu, nik beti nahi izan dut abestia, egize dela sisteman sartu ninduela nire amakor ikasten piano, eta ni amani piano ez dut, jo, nahi, ni atxamarra boi hasi izot, egon daiken, nire dana da abesten ikasi, eta ez dakit nola jarraitu egin jot, sistematik ateran nintzen ez nuelako disfrutatzen pianoa porreatzen, orain ikutu egitot pianoa disfrutatzen ikasi dodalako, eta egize dela, disko hau dela ezagutu nuelako txalar, 58, pues Fermin Muguruzak onbiatu dutun ni eta Labaso eskina femina daukogun proiektu batekin Bartzelonara, jarri nituen kasko batzuk eta zen, wow, tipo negaz grabatu dezakete zer gauza. Eta esan dutzen, banoa, Bartzelonako soinu hau kolekzionatzea. Eta egin nituen 4 abesti, bere DAF bertsioekin, eta DAF bertsioa da regean eta munduan sartuta dauzen jenteantzako zuzenekoetan instrumentuak igotze dituzte jaitzi maiekin barkatu eta nebulosa batzuk sortzen dituzte. Eta orduan badauz 4 abesti eta 4 DAF bertsio, disfrutatzeko lasai-lasai, eta batez ere da nire pizukideari dedikatutako diska bat da. Egunero abesten niolako kortinakin, aurra abesten, eta esan dutzen behitu, engo diska bat, eta zuri egun aldatuko dut egun txar bat daukozunean. Bueno, rapa egiten duzuelako, hip-hopa, labaz ere aipatu duzu, egia da, eta esaten gabiltzena, basabiltzate hor, aurpegi barriak agertzen, mezu barriekin, musika oso egiten, zaindua, esaten zabiltzena, eta gainera proiektu bat aipatu idazu, eskina feminista, zer da hori, eta non ikusi ahal izango zaituztegu Durangon, bai batzuk eta bai bestiek. Bai, eskina femininako proiektua doa batez ere referenteak ikustarazteko hau da, emakumezkoak badauz musika egiten, baina orain arte ez digute leku eman, eta orain bai, leku eman digutenean hemen gaude telebistan, irratien, toki guztitan, eta Durangoko azokan egun gara hitzaldi bat ematen autoekoizpenen inguruan, 4:00 ostegunak 7. Eta batez ere da hausnarketa bat egiteko, zergatik gure musika estiloa murriztua delako, ez delako jende guztiari heltzen, nola lortu dugun lanak, batez ere nik egin dut mapeo bat, Euskal Herrian Naparra sartute, zeintzuk diren elkarte eta kolektiboak lagundu gaituztenak gure eskubideak eta gure lanak kudeatzen. Badibidez, daukagu musikari, badago Ekidalea Euskal Herriko esgaia, badago Intangia legalki lan egiten dutela babes intelektual
audiovisualeko inguruko legediako arazo guztiak solbatzen eta dira superpotenteak, eta bar, mapeatu dutez, eta saiatuko naz, hor eztabaidarekin bat dinamizatzen, batez ere, ikasteko, eta manager baten bat ateratzen bada, neska edo mutila edo familia bat rindozku, batez ere, igual, guk inoren alaba ez izan da, dinot, ez daukadala padrin horik edo, joateko kontzertu potente batzuetara eta ez dena burrukatu beharra. Orduan, ongi etorriak danak. Ez da izango erreza, baina galdetu behar dizuet, bai bateri eta bai bestiri, arrazoiak zuen diskora gerturatzeko. Zeri buruz hitz egiten zuen, guri ez dira zulako esan. Anita Parker, John Rosa Parker, bai. Eta Peter Parker, be. Peter Parker, bai. Aurrekoen ikusi nuen gainera, Spider-Manen pelikula txarra. Baina Anita Parker nor da, Arrasatetik zatozie. Bai. Iñaki eta Bizok ezagunak nortzukaz inguratu zarete eta zergaitik. Hau hasi izan dana, inertzia baten barruen, nita Iñaki jarraitzu genuen, goze stand-by punto batera heldu zen, eta gu jarraitzu genuen dinamika berdinan, bestixak sortzen, hasiera baten gozen dako pentsatuta, baina gero ikusi genuen nien, beste dinamika batzuk sortzen hasi ziela, gu esan genuen, biedo izen bat, eta konsultore batekin esan genuen Anita Parker, eta googleatu egin genuen, eta Anita Parker famaturik ez dagoenez esan genuen, hau da guria. Gero piloa da, holan anonimuak. Eta, hemen atzien betiko ilusio hori, hanek esan daben bezala, purtsu bat burruka hortan jarraitzeko, gauzak esateko, gure gixak botatzeko, eta gero elkartu ginen, buruen etorri gakun, pasauzala xotetik, eta neska jatorra, onda bestena, igual galdetuko tza, eta hor dagua bota genuen, berak hartu zituen hor daguak, eta beti irabazten zauen partida, eta holan hasi zen, sortzen abestizak, hartu emana, gero holatz sartu zen, eta hemen gaz. Eta gure dauena bada, jarraitzu hildo beretik, gure gixak bota, dantza eraitia gentia, ze dantzan behintzet, gorputza pizten bau, agian zerbaitzetara helduko gare, barra baten... Elektroswinga irakurri. Hitz potolue da, elektroswinga, baina gehiago bada, baina elektroswing doinua izen da, igual hor gure zera hor dago horreitan, elektroswingakin ikusi genuen, ondo moldatzen ginena, eta oso gustoko dauko. Eta orduen hor dantzara, eta dantza horrekin bilatzia be... Dantzako eta elektronikue nahasten eta be, izan zinetelako apurtzuet, ez dauen estiluen gozerekin aitzindariak be, ez berdin egiten... Baina aitzindari hori ditza batzutan potolu da, esatia, gure aurretik emeak egon ziren, adibidez, vanguardiako lan... Beti da aitzindari, baina... Gazti hauentzat. Gazti hauentzat, baina gu azkenien hor gozen ginen 3 pertsona, rockero bat, trikitilari bat eta elektronika sale bat, orduen hortik urteten zan goze, ontxe junta gare elektronika sale bat, rockero elektronikan gehiago sartu dena, eta gero eskalariak taldetik datorren teklista holatz, eta gero ane folkagotik datorren eta orduen gu itxen duena da hori bota eta platerron bat urtetzen dan. Eta, oingoz ondo doi eta hortan gabit. Urtsuet entzuten gabiltzelako, bai zuena eta bai zurie, baina hau entzumarik ez talako ondo ulertzen, gero konbidatu behar zaitxutie beste egunen baten banaka etortzen eta diskoa aurkezten eta joten etori dana. Azkenien hori dalako, ez da energi hori, zuzenekoen energi hori, non ikusi alzaituztegu? Niri, planazoa da Durangoko azokara jatea ostegunean, poteoan joatea eta ordu biterditan egoteko hor ikusten kontzertutzuet. Ordu erdiko kontzertua da, beraz, aguantatu dezakezu urrengo trago hartu baino lehen, eta ondo pasatuko zuen, hori bai. Zuk badakizun hor dauen ostegunien libro ordu biterditan? Nor, ez dakit nor esakoan. Orduen urbilduko gara, entzuten, diskoak sekulako itxurona daukarrelako, eta esaten gabiltzena, irribar hori, indar hori, ez da? Posarekin, Jon basabiltzelako esaten, ez ilusioak baitugu, eta gogu aurrera egiteko. Eta gara ilun hauetan, eta gure kultura maila honetan dana borrokatuen bidean hortan, dantzaz eta irriparrez igual zehose gehiago lortuko, golan azerre eta nire ustez hori da bidia, eta hanek esan daben bezala, eskubideen kudeaketan, hori, eszenatoki duin bat eukitxian eta holan, eta dantzara gonbidatzen bozu gentian, nire ustez. Bai.
helduko garen orabaitxera. Dantza da ondorengoko iraultza, argi Bai, dauket, bai, bai, eta behintzet, esposu lortzen, igual gurosuna, behintzet, zelan da, denbora hon bat pasau dozu, orduen, dantzet. Bai, dantza da iraultze berria Euskal Herrian. Oso potolue da, hori aitzindari berbi baino potolu hau da, Eskarabape dantzari honak edo zer, edo mito data. Ez aukerak eman bertizkigute. Claro. Eta behar dugu testu inguru bat non libre sentitu daitezken hori egiteko. Eta igual musikak lagundu egiten da. Eta gainera, egunez egin alba dugu dantza, ja, potolo. Bai, eta egunez esan da benez, gu be, larun batien egunez egongo gare, ordu batak eta berrogei. Onda. Larun batien dantzaitzeko aitzaki paregabie. Orduan, hilaren behatzean izango zarete zuek, Durangon. Hala ere, suposatzen dut, bai bat eta bai bestie, eguneroko lana izango dela, 5 egun izango dira auton, Durangoko azokan, topaleku batek daukan garrantzia eta galdetu berri izuetu bai. Honelako lekuak izetie, bakotxa, disketxe batean egongo zariezuek, autoko izpen batekin zabiltze zu, energia horrekin, lehengo galderi hori zalako, lehenengo diskoak ematen duen energia eta irribarre horrekin, azurien eskuartan daukazilako, proiektuarekin diskue, ederra dalako, bai, zeskatuko txagu bidieri, ametxe egiten hasita. Jo, ni benetan diska da disfrutatzeko. Musika, nire kasuan musutruk entzun dezakezu online, baina da, behitu, benetan kotxean eukinai baduzu diska, erosi bestela, partekatu, eta etorri kontzertuetara. Kontzertuak dira benetan niretzako pena merezi dutena, azken finean hor transmititzeko aukera dauko dalako eta beti kontatzea ditu dalako gauza pillo. Batez ere, normalian gustatzen zait egunerokotasunean oinarritutako letrak egitea, porque horrela harrapatzeute sentimentuak transmititzeko. Orduan, normalian aksidenteak dauzkot, en plan, ateko jambarekin, oinaren atzamartzikiarekin, eta horrelako horrik zuzenetan kontatzen dutez abesten, eta pena, nik uste nik ondo pasatzen, eta uste jendeak ondo pasatzen duela. Zeure diskue erakusten, lehenengo urte izango da Durango zuretzat? Bai. Egunero gongo zara? Ez dakit planik aben oie. Oraindik ez dakit ze turno tokatzen zaidan, badakit zuzenean estandean egongo nazela, badakit ostegun oso emango dela hor, eta gero behitu dakit zapatuan disfrutatzeko aukera dauko dela, eta plan gabe noa. Bai. Hola, da. Orain bestalde egongo zaretelako, mostradorearen bestaldean egongo zaretelako, askotan bertatik bueltaka ibiletako egarrelako danok. Bai, neo azken 2 urtietan, goze bukatu zanetik, eukin hauen sensazio hori, mostradoretik egoti eta begiratzi eta zaren. Eta kristola zaitxu hartzen da, bai, baina ingo urtien be indarrez goiez maukako estanera, negongo gare egun batzuk asignatuta dauzkeu ja, hor talde ezberdina gazelako, eta anegongo gare, anegon biedalako, azkenien euskal kulturan, zorionez edo zoritxarrez, azoketan kontatzen dira urtiak. Eta igual, kritika bezala esan lehikena da, azokan sensazio hori, elkartziana, sortziana, sinergiak, beste hitz potolo bat esateko, horrek, urtera zabaltzen dien, ze batzutan enbuten dugu azoka dela enpatxo moruko bat, esaten dugu, ze politxagaren, ze ondo itxen duen dana, autoekoizpena, ikusi zemal disko, zemal liburu, baina gero urtien zier ez dakit txastu itxen jakun apur bat. Hor sortzailea da zela, sortzaile berrixak, gane bezala. Orduen, igual hori hartu bihau ez, trampolin bezala, oso ondo dauela, 5 egun eukitxea gainera dauzkagula, hori beste kultura batzutan ez dauki hori bez. Baina egongo zangoa inertzia hori apurtxo bat zabaltzia urtian ziar, ze batzutan emuten da urtia gero desertu bihurtzen dela eta Durango oasi moruko bat, eta oasi hitz hori kendu itxen dut zauen. Jo, oso interesante iruditu zait, esan dozun hori, karo, niretzako beste realidade bat da, hori esatia azoka dala pistoletazua edo hasierako urte hori, karo, niretzako da, behitu, pues aurten, kointziditzen du, ez dut saldu, aber nola sartu naiteken, porque, klaro, euskara zein dolana, kasualidades ez, nahi dodalako euskara zein, baina zu, bueno, sartuko dut, baina egize dela, autoko izpenak daukona da, zuk jartzen dozula zeure denboralidadiak ez, eta zuk erabakitzen dozula, noiz, nola, zure denborak ez, bideoklip bit dauzkat, amaitu gabe, hor sartu nahi baina ez dut bitu, presarik gabe guretzako da, ez lasai, ez diogu inori konturek eman behar, eta azkenean nik uste guztia doala kontzertuak ematera. Osa, kontzertuentan da hor gakoa diskak, hori, ekoizpena egite duzu, eta baloratut 2 urtetan eman behar ditu dela 50 kontzertu ordaintzeko diskak, eta
eta horrela, eguteko izpena. Bueno, posten nahi, belaunaldi barrien txipu barria daukazulako, beste belaunaldi bateko egarrelako gu. Disku ezanien, saldu beharreko produktuetegia da, gauzak aurreratu dutela. Plazer bat zuekin egotie, gonbidatu behar zaitxutie, hori bai, zuzenien entzun nahi zaituztegulako. Ostegunien ordu biterritan, falta barik. Vale. Hane guri jazto, ikusten joango gara, musikaren eszenan, euskal musikaren eszenan apustu berri bi, zuena eta Anita Parker behin dartxu dator, torreko zarete bai, ez da? Bai, seguro.